Proiektu hau hasiera baten sortu zen, Aralarko pista proiektue ezautuko duzu edanok. Kontestu horren bueltan, gure ingurumen elkartetik hasi ginen nolabait bileratan, herritan bilera informatibo batzuk egiten, nolabait jango egoeran berri emateko. Eta kontura ginen orokorren gugeongandik hasita ez jakintasuna handiez zeola orokorren Aralarrek izkutatzen ditun altxorroiei buruz, ez? Eta iruditu zitzaigun baitzala garaie bertako ondareoi ezagutarazi eta aldi beren Aralarri beida zerbait positiboa egiteko. Eta hortik sortu zen dokumental hau egiteko idea. Eta aitortu beharra daukeu, pixkanaka puztuz jundan zerbait izan dela, ez? Hau bilera baten sortu zen, eta zehoze mobilekin grabauta eta zehoze montauko deu, eta zehoze txukune ingo deu. Idea hortatik hasita, Ibanekin kontaktun jarri ginen, beak ja ikusentzunezko mundun lana egiten do, eta beste bisio bat eman zigun, zerbait potentegoa egiteko zea hoi piztu zigunez, eta aukerare eman zigun, zate azkenen materiala, grabazioak eta dana behakin ditu. Gido egintzan ibili die Lorea Agirre eta Idurre Eskizabel, bik berzaindarrak. Gero musika baita Peio Ramirez ekin do, musika ikaragarria da, eta hortaz Peio asko involukratu zen, eta hain ona musikan erabaki genuen dokumentalan ez bukatzea. Eta hortaz, gero, jarri dugu dokumentala Digipack format honetan, hemen daukegu dokumentala USB baten, eta gero soinu bat da, Peio Ramirezekin dako soinu bat da CD baten, bai? Aralar balio natural bada, baina hortik goratago balio unibertsala dituen eremu bada, natur balioak unibertsala dialako eta hori intelligentsia guztioi dagokigulako. Puesto que Aralar es un espacio natural que tiene un nivel de preservación alto y queremos que así se conserve, hay que ser riguroso y hay que estar atentos precisamente a cualquier acción que sea irreversible. Ulertzeko bertako balorea, bertako natura kontuan eduki behar dugu inguruan gu gizakiro gaudela. Dana sarean aztertuta, hobeto ulertuko dugu mantendu ahal izateko altxor hau hurrengo belaunaldientzat. Aralarrek ez du ezer banatzen. Aralarrek lotu egiten du, lotu izan du.